Kaixo, ni naiz Ekine eta nire abizena da Aroa. Ni 11 urte daukat eta jaio nintzen 2003an. Ikasten dut Mendillorreko eskolan. Nire lagunak dira Garazi, Laura eta Ane. Eta jolastu gustukoena da jolastea lagunekin. Eta nire da Lezama. Eta hobetu nahi dut matematika. Nire familiarekin nahi dute gustatzen zait. Agur.